Aurten bigarren aldiz jarri da martxan Bermeoko bonoa kanpaina eta Bermeoko udala kanpaina honen balorazio oso positibo egin du. 94 dendek hartu dute parte eta 122.000 eta 47,32 euroko erosketak egin dira. Helburua tokiko kontsumoaren alde egitea da eta herriko merkataritzari bizitasuna ematea. Aurten iaz baino 1000 bono gehiago egin dira. 3.500 bono guztira eta espero baino ia 57.000 euro gehiago mugitu dira. Maiatzaren 2tik ekainaren batera burutu da kanpaina, Bermeoko udalarentzat bez barne 13.651,24 euroko kostua izan du bonoaren kanpainak eta bonoekin erosketa gehien bermeotarrek modan, elektronikan eta apaingarrietan edo dekorazioan egin dute.